Eguerdion, zuen bizitzari betetasuna eta asea eman nahi ez otoitzaldi honetara etorri zeraten guztioi, ongi etorri anaikorra. Jesusek bere gorputzaren eta izaeraren eskaintza egin zigun Eukaristian. Eskaintza hori ezin da egiaz ospatu, geuk ere jarrera bera ez badugu. Karitatearen muina gezurtatu egin dugu da itxuraldatu askotan, limosnatxo baten edo sentimentu baten kontua besterik ez balitz bezala. Ta karitatea maitasuna da beste guzien gainetik. Gizakiaren askapen saiaketarik gabe ez dago maitasunik, ez dago karitaterik. Evangelioarentzat lagun urkoa ez da gure ondoan dagoena. Beharrean dagoena laguntzen duena baizik. Ezinen artean dabilena askatzen duena. Askapenaren ospaketa agintzen eta egintzen ondotik dator. Jesusek erakutsiko digu eta Jesusek erakutsia jaso nahi dugu gaurko Eukaristia. Zutik jarri eta hasi dezagun kantatuz. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Jesus jainko gizona, zuri gure bizia. Hartu gure jaunona, gukera den guztia. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko Gure bihotz barruan, biztu zure argia. Gaitezen gu munduan, argi jainkoz betea. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesus jauna, biziaren ogia, bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Abuztuko lehen igande honetan berriro ere elkarrekin gara, leku gorde batean, Jesusekin bildu ziren ikasleak bezala. Guri ere bere ogia emango digu. Berak janarituko eta indartuko digu gure fedea. Presta gaitezen berarekin topo egiteko eta eskadi ezaiogun maitasunerako bihotz berria. Jesus jauna, zure bila dabiltzan entzat erruki hor zarena. Erruki jauna, Jesus jauna,
atsekabetuei itxaropena ematen diezuna. Kristo erroki, Cristo erroki. Jesus jauna, gozetuei zer jana ematen diezuna. Erroki jauna, erroki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Denok? Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Ainaundita eder zaitugulako, gorazu bedenkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita ahal guztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk entzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoiz. Zatozkie lagun jauna zeure zerbitzariei, eta agerri ezaiezu beti zeure bihotzona otoizka ari zaizkizunei. Eta egile eta gidari aitortzen baizaituzte, bizi berri ezazu etengabe eta zaindu zeuk egina den mundu hau. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lehenengo irakurgaian, Isaias profetak esaten digu, gizakia arduratzen eta lanbideratzen duten balioek
irabazia, atsegina, ospea, ez diote erantzun asegarririk ematen. Lan grinatsuak eman ote dezaioke bilatzen eta behar duena. Galdera hori egiten digu Isaías profetak irakurgaio honetan. Escuchadme y viviréis, sellaré con vosotros alianza perpetua. Entzun dezagun arretaz. Isaías profetaren liburutik. Honela mintzo da, jauna. Egarri zareten guztiok zatozte hurbila. Etorri dirurik ez duzuenok ere. Erosi garia eta jan ordaindu gabe, erosi ardoa eta esnea utxean. Zergatik gastatu dirua goserik utziko zaituzten janaritan eta lansaria azeko zaituzten gauzatan? Entzun niri arretaz eta ondo jango duzue, janarien gozo mamitsuz elikatuko zarete. Etorri nigana eta egon adi, entzudazue eta biziko zarete. Betiko ituna egingo dut zuekin, Davidi eginiko maitasunezko agintzariari leial eutsiz. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. jaunak eskua du zabaltzen, bizidun denak dira setzen. Denok? Jaunak eskua uzabazten, bizidun denak irasetzen. Erruki horra eta biosfera da jauna, haserre gaitza eta ongi nahi handikoa. Ona da jauna guztientzat, gupidaz betea bere sorkari guztientzat. Jaunak eskua uzabazten, bizidun denak irasetzen. Zuri begira daude denak zain, eta zu jaten ematen diezu bere garaia. Eskua zabaldu eta bizidun oro, ongi naiz asetzen duzu. Jaunak eskua uzabazten, bizidun denak irasetzen. Bigarren irakurgai hau San Pablo Erromatarrei eginiko idazkia da. Hor dionez, izakera zaharra erantzi behar da. Engainu, banaketa eta giza maila okerrak sortzen dituen jokaerak. La división artificial de los hombres en clases no tiene sentido en la comunidad cristiana. Escuchemos a San Pablo. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok,
Nork aldenduko gaitu Kristok digun maitasunetik? Atsekabeak, larriak, erasoaldiak, goseak, jantzirik ezak, arriskuak, ezpatak. Horietan guztietan erraz ateratzen gara garaile, maite izan gaituenari esker. Ziur dakit, ez eriok eta ez bizik, ez aingeruk eta ez goiko beste indarrek, ez oraingok eta ez gerokok, ez inolako boterek, ez hortziko eta ez lurraspiko indarrek, ez beste inolako izakik, ez gaituela aldentuko, jainkoak Jesu Kristo gure jaunagan agertun digun maitasunetik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek ez du erabiltzen bere boterea, Herodesen aginpidetik ihes egiteko, bai ordea herriaren beharra asetzeko. Evangeliotik bizi den Elizak, gizakien eskubideak zaindu eta gordetzen saiatu behar du, ez bere eskubideak babesten. Jan zuten denek ase ziren arte. Jesusek erakutsiko digu ze aukera egin zuen bere bizikeran. Presta gaitezen bere erakutsia jasotzeko, zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok kanta dezagun aleluia. Aleluia, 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 Hau da nire semea, nire maitea, honengan dut nire atsegina. Entzun iezaiozue. Gauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Juan bataiatzailearen heriotzaren berri jakitean, Jesus leku bakarti batera joan zen, bera bakarrik txalupaz. Baina ohartu zen jendea eta oinez jarraitu zion herrietatik. Txalupatik ateratzean, Jesusek jendetza handia ikusi zuen.
erruki izan zituen, eta gaixoak sendatu zizkien. Ilunabarrean, ikasleek hurbildu eta esan zioten. Leku bakartia da hau, eta orduak aurrera doaz. Bidal ezazu jendea, auzoetara joan eta jatekoa eros dezan. Jesusek esan zien. Ez dute zertan joan, emaiezue zeuok jaten. Haiek orduan. Ez dugu hemen 5 ogi eta 2 arrain besterik. Eta Jesusek, ekarri ona. Jendeari belar gainean esertzeko agindu ondoren, hartu zituen 5 ogiak eta 2 arrainak. Eta begiak zerurantz jasorik, bedinkapen otoitza egin, ogiak zatitu eta ikasleei eman zizkien. Eta ikasleek jendeari. Asetzeraino jan zuten guztiek, eta gelditutako ondarrez 12 saski bete bildu zuten. 5.000 gizon inguru ziren jan zutenak, emakumeak eta haurrak aparte. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Alleluia, Kristau senideok, aurreko 4 igandeetan, Jesus etsigabe aritu zaigu mezu hau bihotzean, gure bihotzaren erdian sartu naiz. Hau da, Jainkoak bere erabateko erregetza martxan jarri duela gure artean. Bestela esan da, gure eguneroko bizitzan, zerua deitzen dugun horren aurrerapena gauzatzen hasi dela Jainkoa Jesusen bidez. Behar bada, behin eta berriz kontu honekin etorriz, Jesusek nekatzen hasi gaitu. Zergatik? Jainkoaren egiazko erregetza honi antzemateko motelak garelako. Jesusek berak esaten digu, soroan ezkutatua dagoen altxorrarekin konparatzen du Jainkoaren erregetza hau. Beraz, ez da besterik gabe eta berehala ikusten den harrigarria. Jesusek dakarkigun Jainkoaren erregetzaz konturatzen hasteko halako begiak eta halako belarriak behar ditugu. Horixe adierazten digute berriro gaurko irakurgaiek. Jainkoa jaten eta edaten ematen duen errege gisa agertzen digu Jesusek. Guri eguneroko ogia eta ardoa aixa irabazten ditugunoi, Jainkoak jan edana emate hori ipuin polit bat gerta dakiguke, gehien bat hori. Baina eguneroko ogia eskas eta neke handiz eskuratzen dutenei, edo lortu ezinik gozez eta bizi ezinean dabiltzanei,
Jainkoak agintzen dien eguneroko ogia, zeru ataria gertadakieke. Batez ere, ogi hori oparo eta debalde eskaintzen dienean, lehenengo irakurgaian esan digun bezala. Etorri, dirurik ez duzuenok ere, erosi garia eta jan ordaindu gabe, erosi ardoa eta esnea utxean, bai esaldi ederrak, bai bikainak. Jainkoari promesa zoragarri hau benetan sinestea dugu, gure bizitzako zereginik nagusiena eta larriena, egunerokoa. Baina hauxe da, ezkutuan dauan altxorra. Eta zeregin hau betetzen ikasteko, jainkoaren erregetza hau ikusten jakiteko, munduko pobre, gaixo eta zapalduak ematen dizkigu jainkoak maisu eta lagun. Izan ere, giza gaixoekin konpontzen da jainkoa ondoen, bihotza beteko harremana sortzeko garaian. Pobre sufrituei azaldu bai diezaieke, zein doan, zein debalde ematen dien eguneroko biziogia. Aberatsok lanak ditugu hau ikusten eta sinesten. Maitezko zaintza hori, debaldeko ogi emate hori, bere betera ekarri du jainkoak Jesusengan eta bere bidez. Denentzat ekarria du, baina gorago esan bezala halako begiak behar ditugu altxor hori ikusia ahal izateko. Benetako pobreen begiak behar ditugu. Evangelioko pobre horiek bezala egin behar dugu. Aurrea hartuz, Jesusengana bildu, ea zer ematen digun. Jesusen ikasleak ere handira, beraiengandik ere badugu zer ikasi. Egoerak larritu egiten ditu ikasle hauek, eta honela esaten diote Jesusi. Bidal ezazu jendea auzoetara joan eta jatekoa eros dezan. Jesusek ordea, ez dute zertan joan, emaiezue zeuok jaten. Ikasleek ez dugu hemen, bostogi eta bi arrain besterik. Jesusentzat nahikoa eta sobera da. Ekarri ona. Honen ondoren, Jesusek ez du egiten guk pentsa genezakeen fantasiako mirari deigarririk, beste hau baizik. Hartu zituen bostogiak eta bi arrainak eta begiak zerurantz jasorik, bedeinkapen otoitza egin, ogiak zatitu eta ikasleei eman zizkien eta ikasleek jendeari. Ez du esaten ogiak 1000 puska egin zituenik, normal zatitu zituen. Asetzeraino jan zuten guztiek. Jainkoa ez dabil biltegiak, almazenak, janariz betetzen denentzako behar beste ogi banatu ahal izateko. Jesusek beste hau agertu nahi digu. Gure bostogiak eta bi arrainak, jainkoak debalde damaigun eguneroko ogi gisa hartu behar ditugula. Eskerronez bera bedeinkatuz, eta horrela hartzen dugun eguneroko ogia, nirea haina zurea dela, gurea haina besteena. Eta horrela gertatzen denean, ogi hori ez dela bukatzen, agortezina dela, eta batez ere
ogi hori elkarrekin jatean asebete egiten gaituela. Bukatzeko, guzti honek amets polit bat dirudi, baina amets hau egia bihurturik du Jesusek guretzat. Eukaristian gaude. Guzti hau egi bihurtzeko Jesusek bere bizia eman zuen gurutzean gure alde. Jesusen maitasun garbi hau, benetako hau, ezin eraman izan genuen gizakiok. Batez ere haundizkiek. Eta gurutzean hil arteko onik ez genuen izan. Baina hor ekarri digu jainkoak gure eguneroko ogia, debaldekoa. Eukaristian Jesusek ematen diguna. Beraz, gatozen beraren gana, hartezagun, berak damaigun, bere ogia, bera. Eta bera hartzen dugunean, banatu dizagun, bakoitzak geure 5 arraiak eta 2 ogiak gure auzokoekin, pobreenekin hasita. Halaxe izan bere. Egin dezagun gure fedearen aitortzen. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna, zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birkinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarak. Amen. Jesusek erruki zuen jendea, gaixoak sendatzen zituen, gizataldeak janaritzen zituen, guk ere egigun otoitz beharra daukaten guztien alde. Entzun jauna gure eskaria. Elizaren alde, jainkuaren errukiaren ezaugarri izan dadin gizartea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gosez bizi diren guztien alde. Gerraren ezina bizi dutenen alde. Mundu osoan kantzer gaitzaren izurria nozitzen ari direnen alde. Duintasunerako behar dutena jaso dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Oporrak gozatzen ari diren guztien alde.
behar bezalako giza elkartasuna izan dezaten, edertasunaz gozatuz. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eukaristia hau ospatzen ari garenon alde. Jainkoak zenbat maite gaituen oharturik, maitasun horren adierazle izan gaitezen. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita ona gure eskariak, eta ase gaitzazu zuk ematen diguzun bizi berriaz, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok egigun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Zaude gure alde, jauna, egizazu santu ogiardo hauek, eta espirituzko opari hau onarturik, egin gaitzazu gu ere zeuretzako betiko opari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jauna dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta Egoki da, bai, zuri eskerrak ematea, onda zure izena bedeinkatzea, aita guztiz santua, jainko errukitsu eta pake emailea. Zuk zeure semea, gurutzeko heriotzaraino zure esaneko izan zena, zeuregana gure aurretik itzultzea nahi izan zenuen, zu baitzara giza itxaropen guztien helmuga. Zure semea, beraren maitasunaren testamentu den Eukaristian, janari eta edari espiritual egiten da, betiko paskorako bidean gu janaritzeko. Betiko piztueraren aurre doain honekin, oraintxedanik parte hartzen dugu itxaropenez, zure erreinuko mai zoriontsuan. Eta ingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu.
santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien, esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ietan Kristu zarela jauna, zu berriz etorri arte, apurua Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aitasantuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zareana, salatu ezan bedi zure izena, etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean.
gaitzazu ziren aldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren Emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, merezi ez dugun jainkoaren maitasuna debalde dakarkiguna, gu ere debaldekoak izan gaitezen. Zorionekoak bere maira deituk. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazuiz bat eta sendatu ez. Jauna gure jainkoa, bedeinkatu zu, kanta dezagun denok. Jauna gure jainkoa, bedeinkatu zu, zeru lurren egine, bedeinkatu zu, guztien salbatzaile, bedeinkatu zu, gure jabezarata, bedeinkatu zu, gure jabezarata, bedeinkatu zu. Jesus jainko semea, bedeinkatu zu, gure gatik hil zara, bedeinkatu zu, aitak biztu zaituta, bedeinkatu zu, gure artean zaude, bedeinkatu zu, gure artean zaude, bedeinkatu zu.
Santua, bedeinkatua zu. bizian bizigarri, Bedeinkatua zu. poze maile bikaina, Bedeinkatua zu. balkoetan pozgarri, Bedeinkatua zu. balkoetan pozgarri, Bedeinkatua zu. Espiritu Santua, Bedeinkatua zu. bizian bizigarri, Bedeinkatua zu. poze maile bikaina, Bedeinkatua zu. balkoetan pozgarri, Bedeinkatua zu. Malkoetan pozgarri. Bedeinkatua zu. Egin dezagun otoiz. Zaindu ezazu beti, jauna, zeruko ogiaz janaritu eta bizi berritu duzun zeure herria. Eta guretzat duzun etengabeko arduraz, egin gaitzazu betiko bizirako gai. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bizitzeko lan egitea beharra da. Lan egiteko bizitzea ez beharra da. Aberastasuna pilatzea zuzengabekeria. Eukaristiak Kristoren bizikera eskatzen du. Jesusen aukerak egitea bere aberastasunak jasotzea. Ta Jesusen egiazko aberastasuna bere izakera oso-osoa denengan banatzea da. Besterik ez. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Agur. jauna zuekin, Eta espirituarekin, Bedeinka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Dale naranja,
gazte jaunaren bakea.